Ni zine egiten ari banaiz, bi elementu da oso importanteak. Batetik, nire gurasoen etxean kamera bat zegoela eta horrekin jolasten ibiltzen itzela gauza grabatzea eta gero montatzea eta orduan hori joku bezala. Eta gero niretzako ere oso garrantzitsua izan da zinemaldia baita ere. Eta Larrotxenen ere ibili nintzen, Juanmi Gutierrezekin, eta, gauzatxo batzuk eginen nituen. Eta orduan zaro bera sartu nintzen pixkat kasualitatez, eta ia zen, horrek bizitza aldatu ziren. Baina ni adibidez, ni sartu nintzen pixka bat, niri zinea gustatzen zitzaidan ikusle bezala, nik ez nakan intentziorik edo asmorik saroen sartu nintzanean, gero zinea egiteko, ez? Ez nakan sormen grina hori edo, aurretikan ez nuen sekula ezer egin, agian gidoi libururen bat edo irakurri nuen, jakiteko nola egiten dian gauzak edo, baina niretzako izan zen pixka bat, gazteleraz esaten den bezala, dejarme llevar. Eta zu, Aitor? Ni, zinez behai bezala, zinez aletasuna handia, baina jakin ezer ez honi buruz, eta gogua zerotik batera edo bira pasatzeko hori esan nire grina, gehi, nebazu, rebeldia bat, baita pixka rebeldia domestiko bat, ez dakit, nik enpresagintza ikasi nuen, eta, ez dakit, nola baita edo, zan egin egitearen, ez, modan zegoen nire ni empresariales ikasi nuen. Eta, ez dut, nik sartu horretik beste gauza bat, nahi dut probatu, nahi dut ikusi zer da nau, ez? Moriarty jaio zen, Saroe bukatu eta zer egin ez genekiela, eta orduan erabaki genuen, 5 film labor egitea, eta 5 film labor egitean besteak parte hartzea, ezta? Gure kortoak egiten da, nahiko eskas ibili ginen, nire ustez. Baina, hasi ginen mintzat ere ulertzen, importantea zela talde lana. Lucio estrenatu zen zinemaldian 2007an, eta grabatu genuen azkeneko gauza izan zian rekreazioak. Eta bakalera momentu hortan izan zen txinetxita moduko bat. Toki magikoa zen niretzako. Normalean gure proiektuak beti batek proposatzen du eta normalean pertsona hori izaten da lehendabiziko bertsio bat edo garatzen duena. Eta gero ja besteak sartzen gea, ez? Bi faktore daude, nire ustez. Bat da, ideia botatzen duenak edo beste bate, baina behintzat norbait egon behar du, proiektu hortaz oso konbentzituta eta seguru proiektu ona eta interesgarria dela. Eta gero bestea da, gehiengoari interesgarria iruditzea. Danak baldin bagaude, sensazio horrekin, pentsatzen duguna, egin behar dugun pelikula eta barrutikan sentitzen dugula, askotzez hobeto, ez da beti gertatzen. Baina gero gertatu daiteke ere, azkenean, lan prozesuan gero zurea egiten dezula proiektu ere, bai? Adibidez, ni hasiera batean, handia pelikula egiteko nik ez neka nola desio handirik, eta zuk planteatzen zenunean, ez dute ondo aurrea, baina gero gidoian sartzen zeanean, nolabait bilatu beharra dakazu baita ere, zurekin proiektu horrek dakan konexioa. Baina hor nik uste dut baita ere garrantzitsua dela intuizioa, ez? Hau da, zuk badakazu intuizioa, badakizu susmo hori dakazu zerbaitetara iritsiko dela. Ez dakiz zergatikan, baina zuk premisak edo historioak hartze dituzunean, askotan badakizu, hemen zerbait dago. Oraindik ez dakiz zer dan, baina hemen zerbait dago. Horregia da batzutan, sormen prozesu horretan, ja taldean nahi geanean lanean, sortzen diala tirabirak, ez? Bai, tirabirak sortzen dira, desente, baina ez da alperrik gabiltzala 20 urte, ez? Gauza batekin da besteekin da kutsatu egiten gara, nola bai, ez? Bakitzu bakoitzan, nun dagoen erren bakoitzan.
prozesu bakoitza dauka bere zailtasuna, ezta? Bai, Talde lanean. Egia da, agian kanpotikan ematen duela, rodajea izan behar duela zailena, baina ez zaitala iruditzen. Osea, azkenian rodajean egia da gauzak aurretikan oso hitzeginak eramaten ditugula eta saiatzen gehala bertan azkenian ez dakazu denborarik. Ezintzea gelditu eta hasi diskutitzen ez dago denborarik eta gaina daukazu ekipo osoa zuri begira. Egia da baita ere, beti bi gaudela, hiru ez gerala inoiz egon filmaketa batean. Hor, ikusita zinezkoa dela diskutitzen egota denbora guztian, rolak banatzen ditugu. Orduan saiatzea alik eta gutxien diskutitzen gauza txikietan. Eta uste ditugu diskusio guzti horiek, momentu importanteetarako, eta hor batzutan ez gera ados jartzen, eta orduan filmatzen dugu gauza bat bieratara, eta gero ediziorako, ezta? Eta hor bai ditugula batzutan gure arteko tirabirak, baina baita ere, nik uste gauza bat hona alkagula, gure egoen gainetik jartzen dugula pelikula. Gustatzen zaigu asko aukerak edo irekiak uztea gero montajean erabakitzeko, ez? Azkenean, 3 edo 2 zuzendari izaten bazea, askotan eztabaidak ezin dituzu rodajean eduki. Orduan, planifikazioa beti izaten da agian irekiagoa, ez? Edo esatezu, garrantzitsuena hau da, eta guazen, aukera hauek edo irekiak ustea montajean gero horiek lantzeko, ez? Nik uste egin beharreko ariketa bat edo sanoa dala, ez? Behin grabatu dezula, esan, gauza bada gidoia, baina gero hau da daukagu materiala. Ta ze kontatu dezakegu material honekin, ez? Da jokua edo jolasa berriro hasiko bazenu bezala, ez? Hau da, oain puzlea egiteko pieza hauek dazkat, ez? Eta guazen honekin sortzea, ez? Sormen prozesu batean ari zea, ez? Eta azkenean zerbaitetara iristentzea, baina agian ez da zuk aurretikan zerbait visualizatu dezulako, baizik eta, lan prozesu horretara eraman zaituelako, ez? Nik edizioan adibidez, nik uste Josema eta Jonek baino pixka gehiago sufritzen dudala. Nik asko lotzen dut baita, lehenengo aldiz erakuste duzunean pelikula kanpoko bati, ez? Hor zaude beldurra handiarekin eta frustrazioa nola kudeatu edo askotan ni bentzet ez dut jakiten, ez? Porque igual, gustatu zaio, baina nahiko zenuke gehiago gustatzea edo ez daki zer kontzeptua harrapatzea edo nik horrekin lotzen dut frustrazioa baita. Osea, besteek esaten dutenarekin? Bai, nik oso permeable zaude, oso, ez esango dute, gustatuko zaie, ulertuko dute, bukaerak emozionatuko die, alde batetik nahi duzula, zuk egin duzun hori edo resonantzia bat eukitzea, ez? Jendiari zerbait esatia, ez da? Baina bestalde, aldi berian, nik usteot, hau pixka kursia da, esan behar dudana, baina gu izan behar gara lehenengo ikusleak, ez? Ez que lotuta dago, azkenean publikoa zitzaiten danean, ematen du publikoa dela mundu guztia. Eta guk ez ditugu egiten pelikulak mundu guztiarentzako. Nik pelikula egiten detenean, badakit publiko mota bati, segurazki nire pelikula zeola iritsiko. Azkenian zurekiko edo fidela izan barra dakazula, nolabait. Naiz eta gure publikoari kakotxartean, ze askotan ez dakizu zein dan eta nun dagoen, ez? Baina gure publikoari zuzendutako filme bat izan, agian zuri barrutik ateatzen ez bat zaizun historio bat bada, nik uste dut ez gehala eroso egongo. Barrutik atera bat zaizun zerbait da, ez da esate dizutela eskola batean, hau egin behar da horrela eta punto, ez dago formula matematikorik. Horrek badago esaldi bat, zinema egiten irakastea oso zaila da. Zinema egiten ikasi egiten da. Ziurrenik hori disiplina desberdineta eraman dezakezun zerbait da, ez? Nik uste zinema eskola hon bat dela ikasleari edo ikasi nahi duen horri ematen diona begirada kritikoa. Zine eskolak dakana ere da, azkenian ez da hola bakarrikan sorkuntzara begira, ez? Baita ere,
bueno, justo hemen eskaintzen den horretara, ez? Hau da, programaziora, ez? Edo, kuraduria ikasi nahi badezu, ikasi dezakezu, edo gero baita ere filmategiarekin edo oso erlazionatuta egon daitekeen, ez? Ez dakit nola ditzen zaio, baina, bueno, konservazioa edo danadalakoa, ez? Orduan, bueno, zinemarekiko duen ikuspuntua ere interesgarria iruditzen zait. Eta hordik atera itekena, nire ustez, zerbait berria izan daiteke, ezta? Izinaren ikuspuntu zabalago batekin bezala edo. Eta orduan, zentzu hortan baita nik uste, Tabakalera bezalako zentru baterako egokia dela, ezta? Ez dela zine eskola klasiko bat, zina egiten ikasteko, baizik eta beste zerbait eskaintzen duen eskola bat. Ikuste oso interesgarria izan dela hemen, ez, nola alde batetik Nosferatu onera etorri den, bestetik Tabakalerak bere programazio eukitzea, bestetik filmategiak ere, ez, hemen hasi du bere programazioa, ez, ordura artez, genuen euskal filmategi bat, baina etzeon programaziorik edo etzeon aukerarik edo tokirik ezer proiektatzeko, ez, eta bain badaukat ere espaziori, ez, eta hemendikan pasatzen zeanean ez begiratzen dezu hor kanpoko programazioa eta beti daude gauza interesgarriak. Tenemos una forma de trabajar que es muy curiosa y a todo el mundo le llama mucho la atención, pero es lo que hacemos nosotros.